Beraien izenekin eta herriari lapurtutako arrainekin. Alde! Alde mendi merkatarik zikinak! Alde templu sakratu honetatik! Alde mendik! Putreak! Alde! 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 Lasai, reverendo, lasai. Tira, hartuan nasa. Reverendo! Lasai! Ez duzu zetan kezkatu beharrik! Lasai! Jainkoa, hila egin da! Egia da, niretzeko ateren dago lurperatua. Horregarri, eder bat eta dagoelarik. Ongi, etorri. Baina, nor da jainko hori? Nola du izena, non ezi da? Zertan ematen du bere denbora, lapur bat da. Zeintzura du? Seguro esagetzen dudala. Lasai, Lastana, lasai. Gizonak, bere antzeta irudia egin bazuen, pentsatu, Lastana, pentsatu. Baina argi dago, emakumea sortu zuenean, bere sorkuntzaren perfekzioak goi maila jo zuela. Harrigarria da zaietz batekin egin alden guztia. Zildu zaitez! Magaldua! Argi dagoena da bere ez dala izango soka honetatik askatuko gaituena. Isildu, berek dana ikusiten zuten dau. Mikrofonoak eta kamarak eskutatzen dut leku guztietan. Beitu, zera hori? Ilargia? Izar bat. Txori bat! Super! Koko! Hori, koko bat da, guantzeslak eta antzoki batan gaude. To be or not to be? That is the question. Isildu zaitezte! Zuek ezarete antzesleak! Zuek zero kuadrilla puta bat estarik ezarete! Zuen antzesperak penagarria da! Antzoki honek txarte gaitzen du! Eta jainkoa ez da existitzen! Niri bost jainkoa existiten ez den. Eta existikotan, ziur bere lekuan egongo dela. Eta bai, hau antzerki bada. Bizitza bera, antzerki baden moduan. Ez nahaztu, ez alatu gauza lekutik. Eta mesedez, utzi dena zikitzeaz bengoagatik. Ai...
hainbeste burujan, hainbeste keska, baina zertarako. Denbora du azken finean hitza. Arrastraka jaio ginen, lurpean zulo bat topatzea da bizitzaren helburu bakarra. No eskutatu ditu nire karta. Arrastraka jaio ginela ados. Baina horte bizitza guztia motiai, meza usada da. Zutunek bizitzen ez da samurragoa, Ez hori zen, ez. Bai, nesneka postura zaldatzea oso gomendagarria da. Uda, cariño! ¿Dónde irás, Tana? Eitzu! Tira, horrela jarrita, grabitatearen legea guztiz aldatzen da. Egan nago, eta munduan nire eskuela sostagatzen dat! Hori da, jarraitu ameste. Zure lau diertepanak ikusten dut eta palium bat egotzen dut. Hor dago. Barkatu lastana, baina pokerrain jelazten gaude. A house in New Orleans. The gold. Aita, ama, zenbat urtekin Lagundu maia jartzen politori. Eta mesedez, arduratu zaitezte, etzen eta gero eta berando gafaltzen da. Ta zerra jasana du, goiz edo berandu afaltzen. Hemen gadenetik gauero bardina. Ura, ta hoki gogorra. Tira, reverendo! Zergatik ez duzu ura ardo bihurtzen? Ardoa, bihotza arintzen duen jainkoen edaria. Bihotza arindu bai, baina burua nahiatu eta gorputza behuntzen dituena. Beti kajaka zabiltzaten. Ura, gorputza garbi mantentzen laguntzen baitu. Eta hoi gogorrak hartu zorrezten ditu duzain. Bai, baina zertarako zorreztu hartzak. Okela usaindu ere espadu egin. Okelik ez dagoela, nik hemen guren ikusten dut. Eta oso gozoa gainera. Bai, hori da, zuek segi pasapizte horren hartu zorrozten. Eta egun baten! Jan egingo gaitu! Hori da! Odola! Zauriak, tripakiak eta infekzioak. Hori da, kanibalismo hutza. Haragi satiak edonon saltoka, begiak aurpegitik kanpo, atzamar mostuak, zabaldutako bularrak, ustelutako birikiak bihotza dardarka miokardin infartu baten beldur. Mingaina eskuzetarata ez du zer esanik orain. Hori da! Odola zauriak, tripakiak eta infekzioak! Hilbetea paisaia argitzen duen bitartean. Violin soinuak entzuten dira. Baina hori zein ez gertatuko. Zain, ona! Geldi hor. Jarri. Etzan. Katu. Ultzakume! Zipakean animali gaixoa! Bian, hainbeste agindu beharra, komenigarriagoa litzateke honen behar izan izo egitea. Eta beregandik ikuspuntu berriak ikasi. Ez dut ulertu zergatik usten diogun bailarren lanak egiten. Niki esan diodan gauza berak inotu, garbi! Baina zizerako berritugu maitresna horiek ogi gogorra jateko. Garbin anterioak aristokratenen hartan bizidera uste duelako bihotz. Zer? Etzenetan ez inoiz afaltzen? Tira, gerturatu zaitezten, maia presa.
Han ezazue guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta. Zuentzat eta guztiontzat emango dana. Jode, reverendo. Noiz izabiltza gimnasiora joaten. Hartu eta dena ezazue guztiok honetatik. Hau nire gorputzaren odola da eta. Zuentzat eta guztiontzat emango dana. Tira, analitika bat egin marko zenioke. Horrek ez kolore honik. Jakin ezazue, gaur zuetariko batek traizionatu egingo nauela. Bai. Ui. Yoga ikastaroak egin behar dituzte eta orain apuntatzen ez banaiz, agian. Badau, judo, taekwondo, tai chi, kickboxing. Hene Maria eta Jose, zerbait zutan utzi dudala uste dut. Ama! Ez duzu da sinestuko, baina logela buruz bera utzi dut. Biri. Bai? Bai izan? Ez dela zik. Bai? Ez duzu erintzen? Katu bat! Non arrai utzi doaz nire kartak? Nonte da nire kartak? Aiba, gaur rugby entrenamenta da. Mutilak! Reverendo, mi menino tío. Bueno, reverendo. Zait aitzakirik bururatzen. Neskak, aldatu alga, Zakit, juduak, judistak, musulmana bebai, Neskak. Bueno.